Kaixo lagun, zen bizia. Guk urtero plan berdinekin segitze du. Atzaldien potegoen lagunekin, eta gero urtero konzentrazioa plaza. Aurten, falta zehateno eskutiz eta postala idazteko txokoak jarri du. Naiz eta urtu osoen presente duki, garai hauetan zuen utxunien armeno data. Laza erdien zuen mai ere prepautu da. Baina pixkanaga sila utxitzen nahi dira. Animo. Musuta esarka handi bat, ernei. Batzuen ustez ordaintzen dagokien zigor